Espero dugu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Nafarroan joan den astean sortutako suteak egonkortze fasean daude jada. Bart gauean euria egin eta suhiltzaileak lanean aritu eta gero. Horregatik bertan bera utzi dute Nafarroako babes zibilerako plana, baina indarrean jarraitu du suteak saihesteko planaren bigarren mailak arratsaldeko ordu biak arte. Bart gauean egindako euriak lagundu du oraindik piztuta zegoen sutei kontra egiten. Adibidez, Ordabaier metro kuadroko 15 litro bota dute goizaldeko ordu bietan. Gainera, debekatuta zegoen suteak piztu zitaketen laborantza lanerako makinak erabiltzea eta debeku hori kendu egin du gobernuak, baina tentuz jokatzera deitu du, arriskuak saihesteko. Suteen ondorioz itxitako errepide guztiak ere zabaldu dituzte. Arratsaldeon guztioi, Nafarroan larunbatean piztutako sutek 4.800 hektaratik gora kiskali dituzte. Javier Ramírez, Nafarroako gobernuko lehendakariordeak atzo adierazi zuenez, historikoa izan da suteek erretako eremua. Gargillau herrian izan da Udanerbe lankidea. Nafarroan lanean dihardute suhiltzaileek eta poliziek asteburutik piztuta egon diren suteak egonkortze fasean izateko. Hegazkin bidez eta tutumalguen bidez ingurua bustitzen eta freskatzen ari dira, berriro ere suteak ingurua har ez dezan, baina atzo egin zuen eguraldiak eta gaur iragarri den eguraldiak lagunduko duelakoan dira, izan ere atzo euri pixka bat egin zuen inguru honetan eta suteak egonkortze fasean daudela adierazi du Nafarroko gobernuak. Hori hala, suteak direla eta suteen eraginez hustu zituzten herrietara baimena eman die herritar horiei euren herrietara etxetara itzultzeko eta jada itzuli dira azken 4 herri hustu horietako herritarrak. Azken 4 horiek ziren Amatriain, Makirriain, Oieta eta Sansoain, baina esan bezala bertako herritarrak itzuli dira euren herrietara. Une honetan Gangilao herrian gaude eta bertan Salvador Rollado herritarrekin topo egin dugu, esan digu inguruko lurretan mahastiak zituela eta denak kiskalita gelditu dela, ingurua tristura eta gogorra izan dela adierazi digu eta ona hemen kontatu diguna. Esto está todo quemado, calcinado, pero total. Y la casa es el palacio, la mía, y debajo cultivaron todo el trigo, porque si no tenía un peligro grande. Y al cultivar el trigo, pues bien. Pero incendios se está viendo y se veía venir, lo que pasa es que ha venido tan pronto y con tanta calor. Gargillau bertan gainera Carlos Mendavilla argazkilarekin izan da Udanearbeo. Mendavilla duela astebete izan zen inguruan argazkiak ateratzen eta 7 egun eskasetan parajea nola aldatu den azaldu digu. Hemen egon ginen argazkik egiten Beraskoin aldea, Txorik eta inguruk, eta justo komentako dugu zona hau nola zegoen berde eta nola posible zanan politxe mantentzea, ez da. Eta justo aste betean, alrebes geratu da, berdez, beltzaz pasatu da. Nafarroan piztutako suteak ez areagotzeko zedez beste zenbait neurri iragarri dituzte eta batzuek San Joan gauean pizten diren sutekin dute zerikusia. Nafarrako gobernuak adierazi du egoera kontrolpean dutela, asteburutik piztuta egon dire suteak itzaltzen dihardutela eta nahiko kontrolpean dituztela, baina dena den, datozen egunei begira San Juan sua ez pizteko deia zabaldu du. Iruñako udalaren kasuan debekutzat du San Juan sua piztea hirian, baina gainontzeko Nafarroan gomendioa besterik ez da. Honez gain, makina bidezko uztabilketak debekutzat jarri ditu Nafarroko gobernuak eta ostegunera bitarte indarran egongo da debeku. Beraz, ezinezkoa izango da makina bidezko uztabilketa. Dena den suteek egoera latza utzi dute. Kopernikus sistemaren arabera 4.800 hektaria inguru kiskali dute
Zuak eta ingurumen ondorioak zein ondorio ekonomikoen tamaina zehestake da oraindik. Azken egunotako suteek izugarrizko kalteak egin ditu hemen Nafarroan. Ikusi dezakezuen bezala ingurua, basoak, zuhaitzak denak belztuta daude, ingurua, zelaiak lehen berde zirenak orain beltz eta gris ikusten ditugu hemen inguruan, eta Salvador Rollado Girgilaoko herritarrak aipatu digun bezala, euren lurrak ere denak antzerako beltz eta danak galdutzat dituzte. Rolladoren kasuan mahastiak zituzten eta esan digu euren mahastiak bertan bera gelditu direla une honetan, eta bere antzera nekazari askoren lurrak ere bertan bera eta kaltetuta, guztiz kaltetuta, eta hori hala diru iturririk gabe gelditu dira. Dena den, Rolladok azaldu digu esperantza dutela datozen urteei begira berriro ere berde izango direla, baina noizko ez dakite oraindik, baina itxaropentsu daudela adierazi dugu. Nafarroan suteek izugarrizko kalteak egin dituzte. Arginaz herria osorik hartu zuten sugarrek eta 2 etxe kiskalita gelditu dira. Arginaz herrian 7 etxe bizitza daude eta 20 bizilagun bizi dira herrizkan. Sugarrek herria inguratu zuten larunbatean, mendien alde batetik eta bestetik herri osoa hartu zuten. 2 suteek Arginaiz herria hartu zuten eta hori dela eta 2 etxe kiskalita geratu dira. Bestelakoan, mugikortasuna, erizaintzako profesionalek hartatutako kontsulterategiak medikuek hartatu beharrean eta udan itzierak. Arrabotza eragiten segitzen dute Gotzone Sagardui Jagarrautzako Osasun Sailburuaren Osakidetzaren berrantolaketaren inguruko hitzek. Besteak beste, Osakidetzaren desegitea eta lehen arretak duen egoera kezkagarria salatuko dute. Satze, ELA, LAB, Komisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek hilaren 26-erako deitu duten manifestazioan. Gaurko egunean gainera mobilizazioak antolatu dituzte, lehen arretako zentroetan ezarritako ordutegei murrizken aurka. Halaxe iritzi dio gaur Sagarduik mobilizazioei. Mobilizazio horiek edo deitu izan baldin badira plan bat dagoelako osakidetza desmantelatzeko edo murrizketa daudelako edo privatizazio ere aipatu izan dena, hori ez dela egia. Ez dago horrelakorik, Euskadin ez dago horrelakorik. Egoera ez dela erraza guztiak dakigu, baina bakarrik elkarrizketaren bidetik atera gaitezke baita guztion artean. Jaurlaritzako Osasun Sailburuak ekainaren 8an exekutibe forumean esandakoak sortu zuten arrabotza. Hurrengo egunetan esandakoak azaldu zituen, hori bai, ez zituen atzera bota. Bada naizek zabaldu duenez, kultura aldaketa baten alde egin zuen Sagarduik ere, egun batzuk lehenago maiatzaren 25ean. Nos enfrentamos al reto de trasladar a la ciudadanía que estamos ante un cambio de cultura, de usos y costumbres en nuestra relación con los servicios sanitarios. Habrá que desplazarse con más frecuencia, habrá consultorios que estén atendidos por servicios de enfermería o incluso que permanezcan cerrados en épocas como las que se avecinan, las vacacionales. Recurriremos a consultas telemáticas, herramientas de triaje. Hezkuntza legea lantzeko prozesua eta azkenaldiko zeinbait iragarpen direla eta irailetik aldaketak izango dira Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntzan. Besteak beste itunpeko ikastetxeetan gela osatzeko beharrezko den ikasle kopurua murriztuko dute. Ordea, ikastolen elkarteko lehendakari Koldo Tegituk Jaurlaritzari egotzi zion planifikazioa egiteko orduan bapatean gelak ituntzeko irizpidea aldatu izana. Horrela, Eusko Jaurlaritzak atzo gobernu bileran onartu zituen itunpekoen hitzarmenako baldintza berriak. Jokin Bildarratz, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburua. Deialdi berri honek 679 milioi euroko diru kopuru izango du 2022-2023 ikasturterako. Kopuru hori indarrean dauden moduluen arabera kalkulatu da eta 2021-2022 ikasturtean itunduta dauden gelen kopuru bera da. Baina hezkuntza itunetan izan daitezkeen aldaketen baitan diru kopuru hori ere aldatu egin daiteke. Agindu berriarekin hezkuntza sailaren asmoa itunak gizarte testu inguru berrira egokitzea da.
hezkuntzatik hizkuntzara. PSOE, PP, Vox eta Ciudadanosek Espainiako diputatuen kongresuan eta batzorle parlamentariotan hizkuntza koofizialetan hitz egin ahal izateko ganbarako araudia aldatzea errefusatu dute Bart. Besteak beste, Mertxe Aizpuruak, EH Bilduren bozeramaileak kritikatu du hezkuntza koofizialak ikusezinak izatea. Ordea, EAJtik Joseba Agirretzea diputatuak kritikatu du gaztelaniaz eta euskaraz Espainiako hizkuntzak direla esaten dutenak eta ez dutenak ezer egiten izan daitezen. Aizpurua eta Agirretzea urrunez urrun. Hemen gure hizkuntzak ikustezinak dira. Onartzen dira esaldi laburrak, testu mugatuak. Egunon, eskerrik asko, arratsaldeon. Neurri kontua da, orduan. Bai, horrela izango da. Balio duten hizkuntzen eta balio ez duten hizkuntzen neurketa inposatzen da kongresu honetan. Ez dakigu zergatik ezin den hitz egin. Beste gauza bada gogoa daukagun hitz egiteko edo ez, baina hori norbere kontua da. Ez diguzue zuek inposatuko zein hizkuntzatan hitz egin beharra daukagun. Porque es mentira lo del plurilingüismo. Nunca lo han creído y nunca lo creerán. En el fondo hay un complejo de miedo a lo diverso. Bada, Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendariarekin ganbarako araudia aldatzea errefusatu izan du hizpide gurean. Estatu espainoletik, jarrera hoiek behin eta berriz errepikatzen dira, ez? Gaztelania inposatzen digute, bestelako hizkuntzak erabiltzeko eremuak erabat murrizten dituzte, eta kasu honetan, kongresura eramanda gai hau, baino esango genuke Estatu espainolaren bestelako edozein zerbitzutan ere, herritarrek aurkitzen duten errealitatea izaten dela hau, ez? Kasu honetan, politikari hauen hizkuntza eskubideez ari gara, baina orokorrean herritarrek egunero aurkitzen dituzten egoerak dira. Espainiako konstituzioak berak esaten du, ez? 3. artikuluan, erabilpena, hizkuntzako ofizial horiena, nolabait bermatzen ez dela, edo erabili aldirela, baina gero praktikan ikusten ditugu, horiek erabiltzeko nolako oztopoak eta nolako espazio faltak dauden, ez? Azkenean, erabili nahiko balute politikari hauek beraien hizkuntza, neurriak hartu beharko liratezke, eta neurriak gaur egun oso errezak dira, eta bateko itzulpengintza zerbitzuak daude, baina argi dago jarrera kontua ere badela, ez. Bestalde, Espainiako gobernuak argindarraren gaineko beza 10%tik 5% jaitziko duela iragarri du Pedro Sánchez Espainiako presidenteak gaur Espainiako diputatuen kongresuko kontrol saioan. Vamos a rebajar el IVA de la luz del 10% al 5%. Con eso vamos a proteger a las familias de nuestro país. Y me gustaría, señor Rufián, señorías de los distintos grupos parlamentarios, que en lugar de quejarse, en lugar de criticar, apoyen este Real Decreto en beneficio de las familias, de las empresas y de la industria de nuestro país. Gai zaratuta, 2021ko azaroaren 25ean, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egunean, Santurtziko parkeko toki batean plaka bat jartzea erabaki zuen mugimendu feministak. Parkea oroimenerako leku bihurtu zen, errepikatu ez dadin inoiz borrokatzeari utziko ez diotenen simboloa, baina aste batzuen ondoren plaka desagertu zen. Kontakizun honetan bada hitz bat etengabe errepikatzen dena, ulertezina. Ulertezina da udalak erasotutako emakumeak omentzen dituen plaka bat kentzea. Ulertezina da haiekiko guztiekiko eta baita gurekiko zor historikoa aitortzeari uko egitea. Ulertezina da emakumeen ahotsa ez errespetatzea. Ulertezina da mugimendu feministari omenaldia egitea eragoztea. Baina haien ekintza eta kontraesanen gainetik gu gaude. Gu guztiok gaude. Argi daukagu non nahi dugun lapurtu zizkigutenen presentzia, gure herriaren memoriaren erdigunean. Zure zizelkatu eta tokoi batean jartzen dituztenak gara. Haien sustraiak gure zainetan bizi direla gogorara aziz. Historia aldatzeko ezigitzen dutenak gara. Gu guztiok gara.
Plaka nahi dugu eta argi daukagu zein den bere lekua. Angela Davisek esan zigun eta guk sinesten dugu. Ez ditugu onartzen aldatu ezin ditugun gauzak. Onartu ezin ditugun gauzak aldatzen ditugu. Ekonomia alorrean berriz, ekainaren 20an kanpaldia abiatu zuten Alkontzako fabrikako grebalariek Berangoko udaletxeen atarian eta bertan egongo dira bihar arte. 115 egun daramatzate greba mugabean, hiritar taldeak erregulazio espedientia ezarri zuelako eta hori dela eta 25 behargin kaleratu zituen zuzendaritzak. 11ko lantardea Urko Herrera langile batzordeko labeko ordezkarirekin izan da. Bai, gaur 3. gaua izango da. Atxoko gaua izan zen oso txarra. Segonda kriston trumoiak, ziklistak, denetarik egon da izea, ez dakigu zelan aguantatu dugun hemen gaur. Oso ona, lehen egunean eduki genuen prentsaurreko bat, etorri zen Berangoko jende pilo. Gero atzo arratsaldean ere, atzego izan joan ginen piketera, eta arratsaldean etorri ziren Berango kantarikoak. Eta hasi ginen herritik, Berango kantarirekin, eta igo ginen ona, eta hemen bukatu zuten, gero, Berango kantari, afaldu genuen hemen guztio barbakoa bat, eta horrela gabiltza. Greba eguna dute gaur Gasteizko Mercedes-Benzen guztira, ia 5.000 langile daude deituta grebara. Elak, Labek eta SKak batetik eta Komisiones Obreras eta UGT bestetik elkarretaratze bana egin dute goizean eta arratzaldean. Pikete informatiboak egitera ere deitu dute sindikatuen arabera. Arrakasta izan du deialdiak. Deituta zeuden langileen 185 egin baitu greba. Eta ertzaintza bertaratu denarren ez da historiotik izan. Gaurkoaz gain, ELA, LAB eta SKak beste 5 greba egun antolatu dituzte datorren asterako. Komisiones Obrerasek eta UGTek berriz, hieren 29erako deitu dute hurrengo lan ustera. Eta beste 3 egun egingo dituzte uztailean, 0 egunetan oraindik iragarri ez badute ere. Izan ere, hori da grebaren arrazoia lan hitzarmenaren negoziazioa. Zuzendaritzaren proposamenak jasotzen du besteak beste, lan egutegian malgutasun handiagoa ezartzea, ibilgailu eskarin arabera egokitzeko ekoizpena. Hala, zigarren lan egun bat gehituko litzateke gaueko txandan ari direnentzat. Hau da, iganetik ostegunera jarduko lukete, baina tarteka ostiral gauean ere lan egin beharko lukete. Enpresak hala erabaki baitu. ELA, LAB eta SKaren arabera ordea zeharkatuei ezin diren marra gorria jada beltzak dira horiek. Bestalde, uztailean 2 urte beteko dira Espainia euskal presoak urruneko espetxetatik Euskal Herriko kartzelara edo Euskal Herritik gertu daudenetara leku aldatzen hasi zenetik. Ostera izan bidea dinamikaren baitan, ezarritako kilometron erronkari amaiera emango diozarek urriaren 8an Donostian jaialdi hande bat eta guzti. Inazio Jarzabal, Sareko bozeramailea. Urriaren 8an Donostian elkartuko gara. Goizeko 11etan bulebarrean azken kilometroak egiteko. Eta ostean ilunben batuko gara jaialdi erraldoi eder batean. Etxera bidea gertu. Jaialdi handi bat antolatu dugu, aldarrikapenerako eta jaierako. Duela 2 urte zabaldu duen erronkari amaiera emateko, hainbeste kilometro elkarrekin egitearen erronkari. Prest gaudelako etxera prozesua egi bilakatzeko. Urriaren 8a daukagu denok begi bistan, apostu garrantzitsu bat egiten dugu, garrantzitsua delako guretzat. Donostia txiki geratzea, Donostian jende pila bat egon eta Donostian erakustea benetan oraindikan pauso asko geratzen direla emateko bideo bat dagoela oraindik egiteke. Eta garbi daukagu oraindik ere Euskal Herriratze horretan bide bat luzea geratzen zaigula egiteke. Duela 2 urte, 2 urte gutxi gorabehera zabaldu genuen erronkari
amaiera emateko manifestazio bat egingo dugu, pio 12 hasita, eta ondoren ilunben jaialdia, kontzertu ezberdinekin, adin guztietako jendearentzako eskaintzarekin, azkenean, bideo guzti honetan parte izan garen guztiontzako ere bai, jaierako aukera ere egongo da, eta irudikatzeko benetan denontzako garrantzitsua dela pauso hauek ematen jarraitzea. Arabako Añana kuadrian kokatzen den Sobron kontseiluak urarekin harreman estua du. Bertan kokatzen da Sobrongo uraren museoa. Bada bertan izan da 11ko lantaldea. Urarekin harreman estua du Sobronek. Kontzejua Arabako hego-mendebaldean eta Lantarongo udalerrian kokatzen da. Azken hau Añanako kuadrilaren baitan dago. Sobron behea udalerriko ipar-mendebaldetik 500 metroko altitudean dago, Ebro Burgoseko lurraldeekin gurutzatzen den arroila harrigarrian. Sobron gainaldea berriz, Artzena Mendizerrako Tolesturen artean ezkutatuta dago, 689 metroko altitudean. Sobronen abentura parkea eta uraren museoa daude, eta bertara leku desberdinetako biztanleria gerturatzen da naturaz gozatzera eta Arabako bazter hau ezagutzera. Ingurua aprobetxatzen dugu, egiteko bai uretako ekintxak edo kanpoko ekintxak, mendaukago abentura parke bat. Badaude hainbat toki ezberdin, hainbat sala ezberdin, badago lehenengoan uraren zientzia, bizkat uraren ezaugarriak ikusten ditugu, gero hurrengoan bizkat klima aldaketa, aurrerago ja mitologia eta bizkat uraren botere magikoak edo, eta ja azkenengo partean ikusi dezakeguna da uraren zikloa eta ze garrantzia daukan urak bizudenekin. Sobrongo ura sendagarria eta terapeutikoa zela esaten zen antzina, eta historian zehar uraren eta biziaren arteko harreman estua ulertzeko gakoak aurki daitezke ur museoan. Bestalde, abentura parkean uretan egin daitezkeen jarduerak anitzak dira. Hemen zehatz ur museoan da daukan propietateak. Bi manantial daude, bat Burgoseko aldean eta bestea hemen ur museoan, eta esaten dute tripako minak kentzen dituztera, baita gehitxurroneko harriak, eta ur sendagarria dela. Eta hori da hemen daukan garrantzia. Historian zehar, hemengo lurraldeak urarekin harreman estu bat izan du. Uretan egiten dugu kaiak eta estantza padel. Hemendik aurrera gainera eguraldi onarekin egiten da asko. Gauzak horrela, naturaren zainketak berebiziko garrantzia hartzen du. Balderejoko parke naturala zaintzeko deia egiten dute, izan ere pandemia garaian eta orain ere zakarra aurkitu izan da. Lan egiten dugu kontzientzia horrekin, ez da, ingurua aprobetxatzen dugu erakusteko, ez da, erakusteko eta haiek, zeo zer ikasteko. Hemen gainera lekua oso berezia da, putreak badaudelako, flora ere oso garrantzitsua da. Bere aldetik, uraren museotik urak duen garrantzia azpimarratu nahi dute, urik gabe bizitza ezinezkoa izango litzatekelako. Ura oso garrantzitsua da, ze izaki bizidunok behar dugu bizitzeko. Kotan ere ez dugu behar bezala baloratzen. Gu oso erraza daukagu, joaten gara txorrota batera, ez dakizu kaldera edo bainura, eta txorrotari ematen diogu eta badaukagu ura edateko prest. Ura beti entzun dugu gauza oso eskaz bat dela, baina gu ez dugu nabaritzen, ze hain errez daukagunez. Eta ura ez da sortzen, ez da desagertzen, berdina da, mundua sortu zenetik, ur kantitate berdina da ziklo batean dagoela, baina hori kontaminatu daiteke eta ja galtzen dugu ur hori. Bertsolari txapelketa nagusiak badu eskeletoa, ezaguna zen jadanik zein 52 bertsolari arituko ziren kantuan. Eta gaur jakinarazi dituzte, irailaren 24tik abenduaren 18ra bitarte, Euskararen lurralde osoan antolatuko 14 saioko egutegia eta sailkapen sistema. Bihartik aurrera egongo dira saio guztietako sarrerak salgai bertsosarrerak.eus atarian, eta hainbat abantaila izango dituzte bertsozale elkarteko bazkidek. Kultura arloan ere Joseba Tapiak jaso du bart Adarra saria. Donostiako udalak Donostia kulturaren bitartez ematen du saria eta artistaren ibilbideari gorazarrea egitea du helburu.
Belauntzi harina da maitasuna, zatoz nerekin itxesoan barrena urrutira. Joan behar dugu urrutira, beste olatu batzuk, beste arroka batzuk kolpatzen dituzten ertzera. Irlanda urrutian, Irlanda urrutian. Euskaldunok jende gisa atsegin gara Madrilen, baina ez euskaldun gisa, baina ez euskaldun gisa. Da ala aserretu ginen, euskalara zoaz larriki mintza bainintzaien. Zenbat galdera ditu gaur Euskal Herria, nahiago nuke bihar balitu erdia. Kiroletan hitzordu garrantzitsua dugu igande honetan. Bizkaiko Pilota Federazioak antadutako herriz herriko esku pilotako finalak jokatuko dira hilaren 26an eta 11 telebistak zuzenean eskainiko ditu arratsaldeko 5:00 8:00. Final bat hurbiltzen dizen pilota sale guztiok beti da dugu hori, ezta? Gustuko final batzuk izatea, partidun batzuk urtetea, eta azkenen, aurten Lezama eta Markina ditugu finalean, pasadan urtean bi herri hauek heldu ziren finalera, eta justu 3 partida oso horrekatu urten ziren, ezta? Azken partidan erabaki zen, 3. partidan hain zuzen ere, gazte kadet eta nagusi maila joaztu zen, eta urten errebantza bat emoten da, ikusten da, ezta, emongo dela. Aipatzeko bai, final herrietan Lezamako pilotari bat Oior Maetxe lesionatu egin zara, eta, igandean, Zaldibarren, segurazki ez da jokatuko. Eta bukatu aurretik etxeko kontuetan kolpez kolpe magazinaren denboraldiko azken saioa izango duzue gaur gauean, 10:00 San Joan bezpera propioa egingo dute 24 galgoaren bezperan. Ezin duzue galdu. Eta gaur bai, zorionak, 100 saio! Uopa, haupa zuek! Zeinek esango zigun kolpez kolpe telebista saioak 100 saio beteko zituela. Jode, neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea. Baina, neska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Pandemia garaiak ere gaindituta, emakumeek ia bere osotasunean ekoitzitako telebista saioak, beste denboraldi bat bete du 11 telebistan, eta udara garaiari etorrera egitekotan da. Hau bai, plan perfektua, Udako denboraldiari urtero legez, San Juan bezpera propioarekin ekingo diogu beste urte betez. Naroa Iturri Gidari, Miren Legorburu eta Ate Sandonegik errez zituzten sorginen ondorengoak garela erakutsiko digute. Aurtengo denboraldian kamikazea atalean izan ditugun une gogoangarriak ekarriko dizkigu Ibai Fresnedo. Eta Ekil doktoreak, kazetakaren Gido Egileak, uda atariko iragarpenak harriko digu. Aiba, digo! Kolpez kolpek zenbaki borobila bete du, baina erronkak bere horretan dirau. Zer esan nahi du, askota galetu dugu izan dugu, hausnarketa, Enbata dator esketxak eta denboraldiko onenaren hautaketa eskainiko dizkigute udara garaian, telebistaz eta kazetaka saren bidez. Denboraldi berria makina betean hasi aurretik. Zer? Ez ditugu ahaztu nahi, kamera atzeko ekipokideak. Andrea Lopetegi edizioan eta errealizazioan. Lara Iturain, Martxel Arkarazo, Aixi Aizpuruarekin batera. Eta ekoizpenean eta grafismoan, Mai Motxales eta Nagore Sarasola. Esandakoa kolpez kolpe aireratzea gauzatu du. Hegaldia dugu aurrean, kazetaritza azidoak, kazetaritza serioa duelako atzean. Zuekin, kolpez kolpe. Datorren astean, hemen izango dituzue, eta ja, ez gera, 100. 101 saio izango gera, datorren astean.